Eta hemen elkartu gara gaur urriak 11 txikitero egunean, urteroko topaketa batean, non elkartu garen betikoak kantak eta ezain betikoak berriagoa diren batzuk euskal kantutegian sartu berri guztien artean abesteko eta trago artean momentu hon bat pasatzeko. Bilbo kantaria, egun oso polita, oso alaia, asko gustatzen zait, eta oportunitatea egiten dit ere jendea ezagutzeko. Bilbo kantarin hasi ginen, hain zuzen, txikitero egun baten, uste dut, 2007an, eta, bai, erantzuna nahiko polita esaten da. Bilboko jendea batzen da, konparsekin batera egiten dugu Bilbo kantari.